Gaur hemen aurkeztuko deguna ibilbide osasuntxuen proiektu izango litzake, Mugi Tolosa izena eman dioguna, osasuna eta gure helduenei eta osasun pautak eta osasun eta bizikalitatean hobetzeko proiektu bat izango zen, ezta? Talde biziak egitasmoan baitan, modu parte hartzaile batean egin nahi izaten dira gauzak, eta zentzu hortan herriko eragileak eta parte hartu zen guztioi eskerrak eman nahiko nizuek, ez? Azken finean, zuek gabe gauzak ez dialako berdin egiten, eta azkenen zuek pista asko eman dizkiguzuelako, ezta? Proiektu honekin, Mugi Tolosa proiektuarekin, zartzaro duin bat sustatu nahi dugu, bizi kalitatea daukagu helburu, kontuan hartu behar dugu, geroz eta helduagoa dan populazio bat daukagula. Bi arlo izango dituzke, alde batikan arlo fisikoa, hau da, ibilbide hauen bidez, nahiko genukena da, sedentarismoari bizkar eman, jendeari ibilaldi batzuk planteatu eta ibiltzea sustatu, eta osasuna soilik gauza fisikoa ez danik, baizik eta ondo eroso sentitzea ere importantea dalako, taldeak sustatu nahiko genituzke, jendean arteko harremanak sustatu nahiko genituzke, ez? Eta ibilbide batzuk zehaztu dira, eta ibilbide horiek zailtasun desberdinen arabera kolorez desberdinak dituzte, eta asteazkenero, kasu honetan, goizeko 11etan irteera amankomun bat egingo da, ez? Taldean irtengo dira, ibilaldiak egitea, eta, voluntario gisa, elkartetako kideak, pixka bat taldea gidatuko duzu, ez? Ibilbide guztik amankomunean Alondigako plaza dute, Alondigako plazan ere, ariketa fisikoak egiteko gune bat ezarriko da, fitness parke bat jarriko da.